Euskal Herria izan da betidanik migrazio, beraz, immigrazio edo emigrazio gune, immigrazio ekonomiko edo politikoak. Gaur egun badakigu hainitz azken urtetan hainitz migrante pasatzen direla hementik, baina hori, beraz, hoien babesa edo hoien ez babesa frantses estatua edo espainol estatuaren menpe da, eta ez dute migrazio egoera hori bat ere errantzuten, eta migrazio gazteren beharrei ere ez. Beraz, Republika batek bere buru jabetza izan ez gero, beste nolazpeit tratatuko genuke gai hori, eta beraz migrazioak edo migranteak eskolegitarrak izan daitezke ere. Everything getting harder to find. Everybody jumping out of their mind. Everybody going out of their skin. See, we get to the end, but that's where we begin. You feel it? Mannequins and we breaking the mold. Breaking out and we breaking the codes.